Bueno, arratsaldeon, hasiko gara. Eskerrik asko gerturatu zareten guztioi. Plazer bada hemen Donostian hauen etxean aurkeztea eta aretoain beteta ikustea. Eta, bueno, eskerrik asko gerturatu zareten guztioi, eskerrik asko Andoni Inelene. Sobera, akizu zertara gatozen, garen piztiaz beste liburuaren aurkezpena egingo dugu datozen minutuotan. Ipar Orratza bildumaren 12. Zenbakia. Orain dela 5 urte abiatutako bildumaren ale berria, oraintxe aurkeztu dugu Alba Garmendiaren Txeko Lehioak unibertsora ere bai, 11. Eta 12. kasu hontan, pixkat transfeminismoaren gaia maigaineratzeko aukera paregabeaz, mintzatzeko eta pixkat teorizatzeko eta ideia horiei guztiei nolabait forma emateko. Gure aldetik, txalapartatik, eskerrik asko Iratzar Fundazioari egindako ekarpenagatik, proposamenagatik beragatik. Uste dut beharrezkoa zela horren inguruan eztabaidatzea, gure komunitatearen barruan, gero arituko gara horretaz ere bai. Eta eskerrik asko ere bai Ine eta Heleneri egindako lanagatik eta ondutako produktuagatik, Bueno, txalapartaren izenean bi hitz, badakizue ere, ikasturte berri honetan abiatu dugu txalapartaren aro berri bat, prozesu luze bat egin dugu pixkat planteatzeko zertzen argitaletxe bat, ze funtzio betetzen zituen, gure argitaletxeak berak ere, etorkizuneko argitaletxe batek zer izan bertzuen, eta horren arira, azken aldian pixkat taberra ematen aritu gara, eta nik uste dut oso ongi laburbildu dugula taldean, gure bi leitmotiv berriekin edo, batetik mundu aldatzen ari gara, eta bestetik aro berriak kontatzera gatoz, Eta uste dut, hain justu bi leitmotiv horiek oso ongi datozela gaurkoan aurkeztera gatozen liburuarekin. Azkenean, diskurso berriak datoz, garaiak aldatzen doaz, zorionez edo zoritxarrez beharra dago eguneratzeko, eta nik uste dut gero jardungo gara honi buruz, baina honek ere bere ekarpena egiten duela, eta hori txalapartaren izenean hitza emango diot Andoniri. Eskerrik asko, Inigo, eskerrik asko Ine eta Heleneri lehenengo eta behin opari honengatik, eta baita ere Garazi Arrulari, ez dagoela hemen, baina txalapartako editorea bildumatik hasieratik, eta beragatik ez balitz izango bilduma hau ez litzateke hemen egongo, eta baita ere Itziar Ramunategiri eskerrak. Aipatu duzu nik ere labur bildumari buruz olako aurkezpenetan aprobetxatzen dugu pare bat hitz botatzeko, porque bilduma honek sortu genuenean lehenengo libura 2020an egin genuen, baina ja 2019an hasi ginen pentsatzen bilduma baten beharraz eta bilduma horren nolakotasunaz. Eta ja 12. alea da, ale honek ere oso ondo betetzen ditu pixkat guk garai hartan buruan geneuzkan ezaugarri horiek, batetik formatuari dagokionez, denok dakizuen bezala baten batek ez badaki, oso liburu sintetikoak dira, orduan idazleen aldetik egoten da esfortzu bat sintetizatzeko, hau da, batzuetan erresagoa delako, libertate osoz idatzi eta luzatzeari, eta hor batzutan erabaki behar izaten da zer utzi kanpoan, nola kontatu gauza batzuk modu sintetikoan, eta horrek ekartzen dituen alde hon eta injustiziekin, Baina liburu guztietan badago nik uste autoren aldetik eta hemen ere zintzotasun bat, beti noski hitz egiten dute haienetik, baina badago ikusten da, kasu honetan ere nabarmen, kolektibo bat, eztabaida batzuk, eta horiek ekartzeko gogoa, ulertarazteko ere gogoa, hori izan zen hasieran igual izan genuen eztabaidetako bat, zergatik justo liburu hau gero galdera izango da, baina zergatik hau izan behar da, beste batzu baino pedagogikoagoa, noski, hori liburuaz hitz egiten hasi ginenetako korapilo bat izan zen, eta gero horretaz ere hitz egingo dugu. Edukiaz ere hobeto hitz egingo dute haiek noski, baina
gure buruan etzen orain baizik eta lehendik ere bazegoen halako liburu bat eta halako eztabaida bat gurera ekartzeko asmoa, guretzako Euskal Askapen mugimendua deitzen dugun zera zabal guzti hori oraindik ere bizirik baldin badago, dago bizirik momentuan momentu etortzen diren korronte berriak eta kakotxe hartan jarriko ditut, porque hauek ez dira berriak, baina pues bueno, gu igual guretzako berriak eta berandu iristen gara lakotara, baina behintzat biziri dago bueno, belarriak nolabait ireki egiten ditugulako eta hor agertzen diren interpelazioak, gogoetak eta kritikak eta autokritikak pues, hartzen ditugunean edo ez? Nik uste horrek bermatzen duela bizirik eta osasuntsu mantentzea. Hori ere ikusiko da aurrera begira eta hori ere galdetuko dizuegu. Eta gauza askoz gehiago esateko ez, hori eskerrak ematea opari honengatik, pues hau idazteko ez delako erraza izan batez ere zuek, bueno, bizaetelako eta denean ere etzeundenelako ados eta hori ere islatzen da maila baten eta hori ere eskertzen da eta hori ere politia da, liburu baten agertzea eta pues, beste gabe irakurtzera animatzea eta bueno, orain galdera batzuekin zuzenean sartzen gara eta bukatzean pues, publikotik ere baldin baduzue edozein galdera bota bai. Orain dela gutxi aipatu dudan korapilo hori, ez? Bagoa zuei liburuaren eskaintza egitera eta sortzen den lehenengo tentsio hori da, ez? Claro, nori hitz egiten ari diozuen, ez? Zein da hartzailea, ez? Eta hartzaile horrekiko, hartzaile mota diferentea daude, kontzientzia maila diferenteak, badago joku hori de pedagogiaren, eta, bueno, ez, pixka bat aurrera egitearen eta azken eztabaidak ekartzaren arteko hori. Hori, tentsio hori nola islatu da edo nola bizi izan duzu zuek? Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik lehenik eta behin. Eskerrik asko ere bai iratzarri aukera honengatik eta albidetzeagatik behintzat espazio bat guk guzti haue jasoa izateko eta gero Inigori ere bai e-mail buelta guzti hoiengatik guztiz beharrezkoak nola ez, baina mapatean gu ja frustratuta abuztuan ez dugu gehiago nahi, hola, eta baina erantzun bar zen eta hola egin bar zen eta hasik eskerrik asko ere bai hor tentsioa mantendu izanagatik gurekin justo gainera gonden Helen eta Biok eta justo gure bilagun Melo eta Izargiak hasi oporretan udaran eta kasi guk asketarekin eta guztien panez dugu ja gehiago egina, baina eskerrik asko tentsio horregatik eta gero bukaeran itxiko egula modu romantikoagoa, baina eskerrak hemen zaudeten jende pila bati, porque hau bueno, zuekin egindako bide baten ondorio da ere bai, beraz, gero berriz hori azpimarratuko dugu. Eta justo Andonik aipatu duenarekin, guk hasieran bagenekan zalantza hori, norentzat idatziko dugu hau, norentzako da, zein da helburua da kontzientzia sortzea igual gaian oraindikan ez dakit binkula ondiagirik ez daukan jendearentzako, da komunitate zehatz batentzako, nahi dugu aprobetxatu guk ere egiteko ekarpen bat mugimendu transfeministari eta hor proposamen batzuk egiteko, nola uztartzen da tentsio bat hitz egitearena mugimenduari eragiten dioten eztabaida oso konkretuei eta gero batean nola esplikatu beste zirkulo batzuetan zer den kasi LGTBIQ+, ez? Como tentsio hori. Eta bai hartu genuen erabaki bat izan zen, irakurtzen genuela, uste genuela exigentzia eta ez esplizituk izuen partetik, baina bai zela gai honekin kasi pedagogia gehiago egin bar genuela guk, ez? Eta esaten genuen, segurazki igual hitz egiterakoan geopolitikaz edo gatazka politikoaz ez da egongo aurre suposizio hori pedagogikoak izan behar izatearena eta arun termino guztiak ondo azaldu, hasieratik ondo esplikatu eta hori azaldu behar dela eta esan genuen. Nahi dugu egin rekorrido bat jendeak uler dezan, baina justo kasu honetan gure munduratzeak ez dira pedagogiak, gure munduratzeak dira beste proposamen batzuk egiteko, egongo ba egina beste espazio baten egongo genuke pedagogia, baina ez gaude pedagogia egiteko espazio baten, pedagogia ulertuta dena kontatu hasieratik superondo ulertzeko batzuk. Orduan erabaki genuen bien arteko oreka bat mantenduko genuela, egingo genuela rekorrido bat jendeak ulertu zezan
zertaz ari ginen, baina guk nahi geniola ere egin ekarpen bat, mugimendu transfeministan egiten ari diren eztabaida batzuen inguruan, guk ditugun hausnarketa batzuen inguruan, eta ulertu hori, gure munduratzeak ez direla beti pedagogia eta batzutan gatazka direla. Bale, jaso zenuten proposamena, gutxi gora berako asmo bat ja definitzen duzue, liburu bat idatzi behar da, aurretik ez dakit uste dut ez duzuela halakorik egin, nola ekin proiektu honi eta asmo guzti horiei jakin da epe batzu da dela, lau eskutara idatzi behar dela, lau eskutara idazteak dituen arriskuekin, ez? Hor daude estiloak, inkluso pentsamenduak ere desberdinak dira, pixkate prozesua nolakoa izan den ezagutzea, nik uste dut guai egon daitekela. Bai, esango nuke liburu honi baiezkoa esateren arrazoietako bat izan zela bion artean egin behar genuela, ezakit banaka egingo ote genuen edo ez, esango nuke ez. Eta proposamena jaso genuenetik idazten hasi ginen arte, rato luze bat pasatzen, ez gera berehala lanean jartzen geran horietakoak esan barra dago. Orduan, egia da askotan hitz egiten gula, ze idatziko dugu, ze kapitulo, ze gairi heldu, ze gairi ez heldu, ez, azkenean, gai batzuk badirelako gatazkatxoak, igual liburu honetan etzen gatazkoi hiltzeko lekua, gero ere gai pila bat, eta liburu hauek ez dira oso luzeak, eta orduan ere egin gai asko azaletik edo gai batzuei heldu eta sakonetik heldu. Orduan, egia da, azkenean erakegin jarri margea, nunbaiten eseri bargea eta hasi pentsatzen, eta ez, bikaina txiki hartuta pentsatzen, hau idatziko egu, ez. Orduan, erakegin orduan behar genula bakoitzako porraste bat hartu, eta nunbaitea jun, etxona egongo ezer, eta orduan, eta hemendik ere eskerrak ematea zala kreazio espazioari, astebete pasa genuelako Araban Lasierran dagoen espazio eder horretan, eta izan zen aste oso intentxo bat guretzako, nun egituratu genuen gutxi gora bera liburuak ze atal izango zituen, eta nik uste aste horri esker gero lortu genuela egituratzea ere liburua atalez atal, eta jungerala pixkat desglosatzen, eta gero bakoitzak bere zatiak idatzi du eta hola, gero batzutan ez da baiatu dugu, baina zabaiatzi ez hoi, ez, baina ez dago ados, holakoak ere egon dira ezagutzen gaitu zuztenek, badakite hori. Eta gero ere egin ditugu alako egonaldi gehiago, igual aste buruan, zortea dugu badegulako leitzan etxe bat, eta basarretan jun izan gera horrera ere idaztera, eta egia da, aspertu eta nazkatu ere ingeala liburuarekin behin baino gehiagotan, ezin da etorri, edo zein ostegunetan gurekin jendeak kaina bat hartzea, eta eske gure kainetako konversazioa da liburu hau, ostegunetan hitz egiten duguna hauxe da, liburu honetan azaltzen dena, orduan, pixkat, grabatu eta jazta, hoi da liburua. Orduan, ez, baina, gero azkenean, afiz bakak jaso eta ez, esan bezala inguruan jende asko izan dugu, zatiak irakurtzen, ekarpenak egiten, eta orduan, ikusi dugunan ja liburuak itxura hartu duela, azkenean satisfazio batez azkenean delako, guk eman izan ditugun itzalitan, eta ez gara lagu ez dara esaten duguna asko jasotzekoa eta idaztekoa, nolabait gure ideia guzti horiek ordenatzekoa, eta hainbat gairen inguruan ja idatzi eta guzteko guk esaten ditugunak edo esan izan ditugunak, azkenean guretzako ere ariketa oso polita izan da hori. Liburuan badago esaldi bat esaten duzuena, aurreko mendean oso iraultzailea zena, oraingoan ja ez da, eta gero ez dakik egiten duzuen punkiak edo punki erreferentzia egin, ez uste erreferentzia bakarra ez direla, baina liburua publikatzen da erreakzio autoritario, patriarkal, uniformizatzaile bete-betean edo horren azereragailua zapaldu den momentu batean, ez? Eta horrek ez ditu bakarrik askotan hitz egiten dugunan, badirudi eskuin muturreko fenomeno badela, baina horrek blaitu ditu ere ezkerreko sektore asko, ukitu gaitu gure ingurua, baita ere gu geu, maila batean, eta hortik tiraka
galdetu nahi genizuen nola ikusten dituzuen Euskal Herrian gaur egun mugimendu eraldatzaileak, politikoak, kulturalak, alderdiak erreakzio horren aurrean. Bai, uste azken aldian asko itzeten dugula oldarraldiaz, oldarraldi faxistaz, diskurso batzuk nola zabaldu diren bai ezker eta bai eskuin sektoretan. Nik, esango nuke orain aritza esaten, orain ezkerreko mugimendutan ere badaudela diskurtso batzuk lehen ez denak, uste ez dela hain horrela ez da. Osea, nik uste diskurtso batzuk bai egon direla beti ezker eta ezker eskuin eta orain gertatu dena dela kaso, testu inguruagatik igual aliatu direla eskuin eta ezkerreko diskurtso horiek adibidez antifeminismoa praktikatzeko, ezta? Horrek ez du esan nahi lehen ezkerreko mugimendu horietan etzen existitzen diskurtso hori, baizik eta gaur egun are okerrago aliatu egin direla igual eskuiko diskurtso horrekin eta horrengatik hartzen duela indar handiagoa, ezta? Aipatu dut bezala antifeminismoakin, arrazakeriakin, inkluso feminismo erabili arrazakeria justifikatzeko, hor ari direla artikulatzen hainbat gurutzak eta gainera oso konplexoa dela ere analisi bat egitea igual testuingurari dagokiona, kaso aurreko mendean modu estankoan ulertzen ziren teoria edo teoriak, inkluso egoerak gaur egun asko zardatz gehiago hartu behar direlako kontuan eta orduan horrek komplejizatzen duela bai analisia egitea eta baita ere gero horri erantzutea, ez? Azkenean, analisi komplejo batek suposatzen zu gero erantzun komplejo bat ematea, ez? Eta Euskal Herrian, egia da, hemen garatu izan diren teoriak ez, teoria oro edo estrategia oro oso lurraldetua eta konkretua da, hemen gertatzen diren gauzak ez dira ausazkoak, dira herri konkretu batean bizi geralako, gauza konkretua gertatzen direlako, artikulazio konkretua gertatzen direlako, ez? Hemen gertatzen dena ez da berdin gertatzen Espainian, Frantzian edo bestelako herri alde batean. Orduan, eta behin, hausnartu beharko genuke ere, zer den mugimendu eraldatzaile bat. Eraldatzeko zer? Ziur nago gure proposamen eraldatzailea eta beste mugimendu baten proposamen eraldatzailea ere ez dela guztiz berdina, ez? Orduan, mundua eraldatzeak edo utopietan pentsatzeak bakoitzarentzako oso esan nahi diferentea du eta guari gara hemen gizon eta emakumeen desagertzea hitz egiten eta guretzat hori da eraldatzailea, baina beste mugimendu batzuk ari dira gizon eta emakumeak betikotzeko estrategietan pentsatzen, baina uste dut ere mugimendu eraldatzaile bat direla, ez? Orduan, hitz egitea orokorrean mugimendu eraldatzaile ez uste, konplexizatu beharko litzakela gehiago hori. Nik uste hemen Euskal Herrian justu eta mugimendu feministari eta mugimendu transfeministari begira, iruditzen zait daukagun genealogia eta igual tradizio historikoagatik nahiko mugimendu eraldatzaile eta diskurso erradikalak izan dituen mugimendu bat izan dela konparatuta beste leku batzuetan izan denarekin eta gaur egun ere hala izaten ari dela. Nik uste mugimendu feminista gaur egun badaukala kriston gaitasuna oso diskurtso integral eta potenteak mahai gaineratzeko eta esango nuke oraintxe bertan Euskal Herrian mugimendu eraldatzaileena mugimendu feminista eta transfeminista dela. Aipatzen zenuen Helene, ematen duela erreakzio batzuk berriak direla, baina beti egon direla hor. Akaso azken aldian aipatzen zenuen oldarraldi feminista, oldarraldi antifasista, oldarraldi fasista horrekin igual arrotu direla gehiago eta ikusi dutela ertz bat, ez, igual hortik armairutik ateratzeko, ez, nolabait esateko, eta tamalez, eta zorionez, liburua oso momentu egokian dator, gaia gure artean dagoelako, ikusten ari gara azken asteetan, Bernedokoaren arira, eta ez bakarrik Bernedokoaren arira, baizik eta egunerokotasunean, eraso transfoboak gero eta ohikoagoak dira, edo behintzat gehiago salatzen dira. Liburuak, eta liburua zara gore bai, planteamenduak berak zer ekarpen egiten dio
ez erreakzio horri momentu honetan. Nik uste egiten diola ekarpena indarkeria problematizatzeko aukera ematen duelako. Guk hasieran kokatzen dugu eta problematizatzen dugu aniztasunaren diskurtsoa, balidoa dena kontestu batzuetan aldarrikatzea aniztasuna eta ze anitzak geran badagoelako predisposizio progre bat hori egiten denean, eta ulertzen dugu kontestuak zergatik eskatzen duen batzutan aniztasuna aldarrikatzeak, baina aniztasuna aldarrikatzea ezin da izan lehentasuna borrokan, aniztasuna errealitate konkretu bat delako, hemen gauden guztiak gera anitzak eta aniztasuna existitu egiten da, eta errealitate konkretu bat da aniztasuna. Ez gaituzte erasotzen anitzak geralako, erasotzen gaituzte indarkeria boterean dauden sujetu konkretu batzuek erabakitzen dutelako gurekiko indarkeria bate aplikatzeak, ez? Orduan nik uste balio duela problematizatzeko indarkeria, eta justu aipatu dezulako Bernedo, problematizatu dezake berriz ere zeintzuk diren indarkeria aplikatzeko sujetuak eta nortzuk daukaten indarkeria aplikatzeko sarbidea. Eta hori da fokoan jarri behar dena, zergatik eman diren batzuk, gorputz batzuk, violentatuak izatearen sarbidea egon direlako indarkeria hori aplikatzeko aukera bat ikusi duten gorputzak. Eta horiek dira normalean gizon txuriak. Orduan ez da ze ondo daukagula herrian hitzago bat, da ze pena Euskal Herrian daudela indarkeria aplikatzeko sujetu konkretu batzuk. Eta hori da pixkat honekin aldarrikatu behar deguna. Gainera, oso graziosoa batean egiten denean gorputzen desexuatze prozesu bat dutzen bitartez, nola batean batzuk eramaten duten eskua burura, osea ikusiko bazen dituze gure garaiko dutxak gizon guzti horiekin, barbaridade bat, Bernedo ez, izango zen hori, absolutamente salvajea izango zen hori ez. Orduan, indarkeriaren problematizazioa uste horrek dakarrela, eta gero egiten dio ekarpena izateko zintzoak indarkeriaren analisian. Hau da, indarkeria existitzen da, sortuak direlako sujetu batzuk, nun batek aplikatu dezaken indarkeria eta beste batek ez. Hau da, emakume eta gizonak sortzen diren momentutik, akzeso daukate gizonek aplikatu izateko indarkeria emakumeekiko kasu horretan. Emakume eta gizonak existituko ez balira, indarkeria hori elitzake existituko, gero bestardatzen baitan pasatzen den bezala. Orduan, ez da uste degula bakarrik emakume eta gizonen arteko berdintasun eskubide bat egon behar dela, uste dugu hori estrategikoa dela eta importantea dela hori aldarrikatzea, ez eskubideen oreka, baina hori da estrategia bat, transitorioa dena, proposatzeko emakume eta gizonak desagertu behar direla, zen antagonian eta indarkerian oinarrituak diren klaseak diren heinean, beti egongo da sujetu bat, indarkeria aplikatzeko sarbidea aukiko duena. Eta existitzen den momentutik, imposiblea da eta falazia bada eskubide oreka ekitatibo batera iristea, batek eraki duelako antagonia indarkerian eta gorputz baten desjabetze osoan, eta horren bestez indarkeria modu integralean eta modu radikalean errotik mozteko proposamena da gizon eta emakumeen desagerrarazpena. Igual, gehitzeko transfobia esan dezuela eta Bernedo aipatu dela ere bai. Adibidez aurreko galderan aipatu egunean nola konplejitzatzen diren analisiak bai ezkerre eskuin gertatzen direlako orain oldarraldiak edo diskurso transfoboak kasu honetan, ez? Adibidez, Bernedokoan zergatik hartu du baita ere hainbesteko indarra. Batean dituzu boxeko transfoboak eta fascistak, transen kontra, baina gero dituzu ere mugimendu feministaren parte konsideratzen diren terfak, baitere transfoboak dianak. Orduan, aliatzen dira, baina berez hasten zera desklosatzen, eta oso jatorri diferentetik datorren transfobia bat da, eta bakoitzaren buruan ere igual gauza diferente daude. Orduan, zaku berdina da, baina gero hasten zera analizatzen eta hori ere komplejoa da analizatzea. Bat, mugimendu feministakoa konsideratzen da, eta bestea antifeminista da. Directamente, orduan, hor ere badaudela analisi komplejo batzuk egiteko ez. Liburuak baditu atal ezberdinak,
pixkat ez garari liburuan nolabait kronologikoki ere, baina bai agian gehiago hasierako hausnarketak eta gogoetak lantzen. Ja, 3. atalean hor badaude egungo, lehen aipatu zuen, baina egungo eztabaida eta korapilo asko eta asko, eta bueno, aukeratu behar izan duzue segurazki, baina korapilo asko ekartze dituzu, ezta? Bueno, esentzialismoaz, biologia tradizionalaz, erregimen heterosexualaz, gizonokiko interpelazioa dago, boieres eta marikez, beste hausnarketa bat, identidadeaz, letrak kendu eta jartzeaz, bueno, transerrealitatearen ulerkeraz, korapilo asko gaur egungo errealitatea ulertzeko. Ingo dituguna banatu pare bat korapilo garatzeko eta beste batzuk bat ditugu garatuko. Hor igual, korapilo bezala, interesgarriak egin zaizkigunak garatzeko, da igual alde batetik trans ulerkeraz egiten dugun rekorridoa, ari ginenako pentsatzen, ari baldin bagera proposatzen gizon eta emakumeekin bukatu behar degula, eta orduan, marika eta boiera direla izendapen batzuk nun gizon eta emakumeari usteko aterki bat diren, eta hor sartuta beste errealitate eta izendapen eta LGTBIQ+ izate guzti horieke, ez dugu lertzen beste batean, osea, como aliantza guzti horretatik. Eda proposamen bat gizon eta emakumeetatik ateratzeko izendapen moduan. Eta orduan esaten gun, egiten badegu hausnarketa guzti hau, igual ere, komplejizatu behar dugu edo desentzializatu behar dugu edo kendu zurruntasuna transizatearen ulerkera horri berari, ezta? Eta orduan hor bai aipatzen dugu eta aitortza eginez benetan eta ulertzen dugu zergatik transerrealitate askotan dauden pertsonek erabakitzen duten genitaliarekiko, hormonekiko, gorputzekiko horrelako dispositibo biopolitiko jartuek soporatzen dutena guztiz ulertzen dugu, osea boteretika beste sanai bat eman nahi dugu gure gorputzari eta arun batzutan hormonatzen gera eta operatzen gera eta listo, baina ulertu behar genula modu lausoagoan, ez? Orduan egiten dugun proposamena edo behintzat ideia zen trantsizioak ulertu beharrean nunbaitera jungo diren ibilbide bezala ulertzea trantsizioak detrantsizioak direla. Hau da, trantsizio prozesu oro, transizate oro dela gizon eta emakumeetatik deslotzeko prozesuak. Eta horren bestez, transizateak suposatzen duela detrantsizio bat egitea. Orduan ez dakiden marika boio de trans travesti mugimendua, ez dakigu, ez gera hasiko orain izendapenekin, baina iruditzen zitzaigun interesgarria izan zitekela ulertzea trantsizio prozesuak horrela, bestela oso modu epikoan ulertzen direlako, bestela ulertzen direlako helmuga bat izango duten prozesuak bezala, eta gainera dagolako arriskua ez, igual estankotasun batean geratzeko. Orduan, bai, guk transizateak ulertzen ditugu detrantsizio, gizon eta emakumeen detrantsizio prozesu moduan. Eta horre aipatzen da proposamen bezala travestismoa, eta horre egiten dugu ere inzisoa, bai batez ere Argentinan, Uruguayen eta Txilen travestismo hitzak beste esan nahi badu eta erabiltzen dute praktika edo posizionamendu dekolonial bezala, batez ere Txurion eta Europearren proposamen politiko, trans proposamen politikoaren kontra, orduan hori aurretik esan nahi dugu, ez unibertsalizatzeko orain txuritasunetik batean travestismoa, baina bai ulertzen genuen detrantsizio guzti horietan edo detrantsizioaren izendapen bat bai izan zitekela travestismoa, eta travestismoa berti ulertu izan da modu kasi ez dakit oso erotiko baina zikin batean, gauean, modu feminizatuan jazten zen gizon bat, juten zena lokal batera, eta jartzen zituen takoiak eta gona, eta hori zen travesti baten izatea, guk ulertzen dugula hori dela travesti izateare bai, baina hori baina gehiago da, ez? Eta travestismoa izan zitekelako bat detrantsiziotarako. Bestela, oso zaila zitzaigulako proposatzea, esaten ari gerenean gizon eta emakumeak izateari utzi behar diogula, oso zaila zelako identifikatzen genuen kriston pixua zekala, hastea identifikatzen trans bezala, porque ikusten baditu horren modu zurrunean, nola hasiko naiz ni batean izendatzen nire burua trans bezala, eta egin barret kriston ibilbidea iristeko nun baitera, ez?
eta orduan travestismoak ematen zuela sarbidea, ulertu alizateko gure gorputzak batzutan esan nahi bat dutela, beste batzun da superbibentzia batik, igual ez gerala horren beste transgresoreak izango, eta jo kese, violentziarekiko superbibentzia bat dela, momentu batean sozializatuko gerla modu batean, beste batzutan bestean, baina arnasa eta airea ematen zion gure gorputzak beste modu batean modifikatzeko ibilbideari. Eta gero beste bigarren nire puntua da gizonak eta feminismoa. Hemen igual justo bai genekan debate handiago bat, zen gure galdera zen, ez? Datorren olatu erreakzionario guztionen aurrean behar ditugu gizon liderrak, feminismoaren baitan kokatuko diren gizon liderrak, gizonei hitz egingo dietenak, gizonek ez reakzionatzeko horren beste, edo egin behar duguna berriz ere artikulatu estrategia bat izango dana violentoagoa konfrontatzeko gizonek suposatzen duten indarkeria, ez? Ez daukagu galdera guztiz zurrun bat erantzun horri, eta hau igual da gehiago iniren proposamena, eta hemen egon gaitezke igual ez guztiz ados. Nik bai uste eta adibidez, gizonen posizioamendua feminismoarekiko bai izan behar dela oraindik eta handiagoa, bihurtu behar direla sujetu pasiboa izatetik agente aktibo izatera, erreakzionarismoaren parapeto izan behar direla ere gizonak guzti honetan. Hausnarketa hau zetorren zen, igual, pandemia aurreko mugimendu feministatik egiten genuen eskaera guztiz logikoa zen. Zuek atzera, zuek isilik, iso, eta ondo, logikoa zen momentu horretan eskaria, ez batzuk arrizelako behiatzen beraien identitate posizio bat kasi feminismoaren baitan, baina hau zirkulo politizatuago batzuetan ulertzen genuen kasi zela inakziorako adibide bat, bueno, beraiek egin behar dutenez, beraiek ingo dute. Indarkeria matxista dagoenez, beraiek gestionatuko dute. Dagoenez nire kuadriako erasotzaile bat, bueno, herriko feministek kudeatuko dute. Dago herriko jaietan indarkeria kasu bat, denaiz ez da sartuko, beraiek egingo dute. Eta arun ulertzea gizonak ere izan berrela geroz eta gehiago agente aktibo ideia feministen eroale moduan eta indarkeriaren kontentzio eta posizionatze eta aliantza mozte moduan, hau behintzatini bezala bai uste dela exigentzia momentu honetan. Beti ere lotua baldin badoak gizonez izateko prozesu batekin. Erabat. Totalmente. Bai, a ber, askoz gehiago esateko ez, osea, justo trans ulerkeraren zatian, osea, gero ere askotan, osea, guri ere hori idazteak berak eman digula gure artean asko debatitzeko aukera, ezen gu bakigu kategoria bakoitzaren izendapen bakoitza estrategikoa izan daitekeela eta modu batera, osea, pertsona bakarra modu batean edo bestean izendatu daitekeela egoera kontestu nahi desiraren arabera, baina gero pasatzen egun adibidez trans izatea ulertzen badegu ere pixka bat deslotua esan dezun bezala hormonatzetik, operazioetatik eta bar, eta baldin bada besteria gizon eta emakume ez izateko gorpuzte ariketa bat, adibidez, nik boiera bezala izendatzen den helburua eta nik boieraren ulerkera ere antzeko definiziotik egin dezaketez, emakume izateari usteko prozesu bezala, orduan trans bezala ere izendatu nahiteke, ez, orduan sartzen zezkegun nolako debateak, ez, orduan zezentzu dauka boiera edo, osea, bat edo beste erabiltzea biek leku berdinera baldin aramate, ez, osea, pixkat, alako debateak ere sortu zitezkigula gure artean, eta ez daukagula erantzuni, baina ez, bueno, pues hortan gabiltzala ere, asmatzen ere kategoria bakoitzak zer esan nahi duen, edo igual berdina esatea, baino gero izendapen bakoitzak nahi duen aukeratzeu eta jazta, ez? Osea, pixkat, lako hausnarketetara eraman gaituela pixkat, esan nahia, osea, igual kategoria bakoitzak duen ulerkera tradizional horretatik beste esan nahi batzuk bilatzea edo eraldatzea, eta orduan galdera horietara, ez? Zituzu korapio gehiago lan, Bueno, liburuxka honek aurreko iparrorratzak bezala, ez, badute xede komunitate bat, hartzaile potentzial batzu daude, gaiak izango du bat edo bestea, baina orokorrean ezker abertzalearen esferan edo komunitatean, ez, behintzat hortara heltzeko helburu bat dago, gero, esan dudan moduan, gai bakoitzak ez, ibilbidea dauka,
dela adibidez Alba Garmendiarena ez, utopiarena igual, zera abstraktuagoa bat denez, igual izan dezakela hortik kanpo ere bai. Zuen kasuan, uste dut transfeminismoak berak izango duela bere hartzaile potentzialak eta ikusten ari gara, areto bete bat, feministez beteta. Galdetu nahiko nizueke kontrara, gure komunitatea deitzen dugun horretan, ulertuta asterisko moduan ez, hartzaile potentzial askok zuen proposamena, inkluso aberrazio gisa hartuko dutela ez, epatu zu lehen, gurean ere terfak daude. Zer egin, jende honekin? Bai, galdera zaila ez, osea, iteko kaso. Osea, ezakit, a ber, claro, gure proposamena daukagu guk sinisten degulako guk egiten dugun proposamen politiko hau dela eraldaketa horretarako ezinbesteko giltzetako bat, ez? Eta egia da, azken urteetan, gu etxe honetan militatzen hasi ginenetik pasa dira ia 15 urte, eta gauzak asko aldatu dira, eta segurazki ere jarraitu dugu elkarren ondoan tokatu gehalako, baina ez bagina tokatu izan elkarren ondoan, segurazki ez ginen egongo hemen idazten iratzarretzako liburu bat. Orduan, nik uste, feminismoak ere egin duela bere lekua komunitatea, baina hala ere olako proposamenak oso arrotzak direla, eta batzutan da ez ulertzetik, beste batzutan da ulertu nahi ez izatetik zen, proposamen honek bai exigitzen duela, jende asko desplazatu behar dela dagoen leku horretatik, eta hemen botera harremanak aldatu behar direla, hemen norberaren desirak aldatu behar direla, kolektiboaren desirak aldatu behar direla, norbera, hau dela oso borroka kolektiboa, baina proposamen honek asko du ere norbere ekintza eta arduretatik, eta hori egitea ez da erresa ez, eta askotan ulertzen dira igual gure proposamenak estra lurtartzat bezala ez, eta hasierako galderan ere aipatu dugu ez, zergatik gure izan behar da beti pedagogiko, beti oso pixkanakakoa, beti ez, eta gero nik ulertu behar dut lehenengoan geopolitikaren inguruko proposamen bat ez, esan nahi pixkat, oraindik ere gaudela puntu horretan, eta egia zorionez azken urteetan, belaunaldi berrietan igual ikusten dela ere bai, proposamen hau edo korronte politiko hau badela ere, askapen mugimendura batzeko hildo bat duela akaso urte batzuk etzena, eta hori ere pozgarria dela, ez horrek ere esan nahi duela hildo hau ere ulertu dela askapen mugimendurako tresnatzat edo proposamentzat bezala, eta horri ere aitortza egin behar zaio, baina gero egunerokotasunean jende askok ez digu kaso ikingo eta ez digu inoizingo. Bai, eta gero ez da bakarrik transfeminismotik proposatzen diren ideia batzuk txertatzea gure diskurtsoetan, baizik eta ibilbide edo estrategia politikoan zen horretz da bakarrik ideia batzuk proposatzen direla, baizik eta proposamena da, Euskal Herri feminista bat amesten dugun horretan hegemonietarako sarbidea desnormalizazioetatik egin behar dela, hori pixka bat da garatzen duguna, hegemonietarako eta botere artikulazioetarako sarbideak eta estrategiak eduki behar dutela desarautze prozesu batzuetatik, bestela dagoelako sentsazioa inguruan dauden sujetu guztien impunidade bat gertatzen, indarkererekiko impunidade bat gertatzen ari dela, ez? Eta gero gainera hor proposamena da guzti horretan desfamiliarizazio politiken bide eta estrategia bat hastea, ez? Horun, klaro, batean proposamena baldin bada gizon eta emakumeekin bukatu behar da, eta Euskal Herria feminista baterako estrategia izan behar da baldin bada desfamiliarizazio politika eta desfamiliarizazio politika publikoak, suposatzen dut hor igual pareta bat topatuko degula. De hecho, neurri konkretua daude desfamiliarizazioari dagozkion neurri oso konkretuak agertzen dira. Horrek suposatzen dituen kontra esanarekin, porque
bueno, bai, enaiz hartuko eduki horretan, baina beste puntu bat garatzea. Baina bai, ez da bakarrik ideia batzuk txertatzea, baizik eta desnormalizazio bat Euskal Herri aske eta feminista baterako estrategian. Bai, eta gero igual ere hegemoniekin lotuta, lehen esan duten arren egia dela, igual geroz eta leku gehiago izan degula alako proposamenak egiteko, ez dela nahikoa lekua izatea hontaz hitz egiteko, baizik eta gero neurri konkretuak hartu behar direla, eta justo orain hegemoniaz hitz egiten nun, bueno, ezker independentismoa esango dugun, iristen ari da leku edo estenatoki batzutara, nun duela urte batzuk igual pentsa ezina zen, eta hegemonia posible batzuk lortzeko aukera daudenez, mai gainean jartzea ere hegemoniarako sarbide horretan zaudena, edo hegemonia lortzen dezunan, diskursoa geroz eta lausoagoa dela, zaila dela erradikaltasun bat mantentzen ez, eta hor momentu batean liburuan jartzen dugu bestela ikusi nola berdin duen estetikoki legebiltzarra, eta ez, irudi grafiko bezala ez, batzutan, gune agula mantendu erradikaltasun horretan, eta egia dela hor, eremu horietan joko zelaian gauza asko daude jokoan, eta orduan batzutan alde batera bestela jarri behar duzula indarra, baina arrisku hori ere mai gainean jartzea, hegemoniak lortzen dituzunean, beti galtzen ateatzen gala berdinak. Bai, eta hegemonia batzuetarako sarbideak beti arautze prozesu batek dakarrela. Eta horren estrategia horretan aurreikusi behar direla zeintzu diren desarautzerako neurriak. Zen bestela, araua indartzearekiko arriskua etengabekoa da. Eta orduan estrategia hori aurreikusten ez bada, subjetibitate batzuk bidean geldituko dira, edo berekiko indarkerekiko sarbidearen impunitatea zabalduko da gehiago. Bueno, liburuaren pixkat azken atalera sartzen gara, pixkat aipatu dituzue estrategiaren eta prozesuaren eta orain egin berri duzuen kritikaren arira. Uste liburuan badagoela eraldaketa integral baterako zeharka liburu guztian zehar, baina batez ere bukaeran ingrediente guztiak nola ez? Baina badago instituzio publikotatik zer egin daiteken gauza eta eskaera zehatzak daude, badago individuotik hasita ere aipatu zuen ziren desera ikuntzarako ere hainbat gogoeta kolektiboak baita ere, kontzeptuak ere berpentsatzen dira, lehen ere egin diazun kritika, lehen pixkat aipatzen nuen, emantzipazio mugimendua, zer da emantzipazio, zer da iraultzei izatea gaur egun, zer da eskerra izatea ere, pixkat liburu honetatik behintzat ondorio edo berplanteamendu batzuk ateratzen dira, guk erabiltzen ditugun kontzeptu horiek eta non jartzen dugun eskuina adibidez, segun eta ze eje eta zer kontuan hartzen den, ez litzatekeela horrela izango. Galdera zehatza da, ikuspegi edo eraldaketa eta prozesu ikuspegi integral horretatik ze fasetan esango zenukete dagoela prozesu hori Euskal Herrian. Mugimenduari dagokionean uste dugu oso momentu honean dagoela. Artikulatzen ari den masa mugimendu transfeministari dagokionean uste dugu muskula handia dela. Uste dugu feminismoaren sujetuaren aldaketaren kokapen eta aldaketa guztia benetan klabe bat izaten ari dela jende askoren artikulaziorako, hori kristone aziertoa izaten ari da benetan. Eta gero, hitz egiten, eta hor bai aipatzen dugu, lehenengo aitortza guztia mugimendu autonomoetatik sortu behar diren artikulazioetara, ezin da izan beti instituzioaren behintzat pixua hor jarri eta aitortza ginen mugimendu autonomoek daukaten potentzialitatean. Eta gero, bai, horra erigeren esatezuna estrategia integrala zein den, guk baten esaten genuen, gure estrategia integrala da, eta hemen zaudeten batzuen ideiatik tiraka, da nola egin instituzio publikoek sortzeko makinaria konkretuak desirak produzitzeko. Nola egingo dugu produzitzeko desirak, hau da,
egin behar dugu jendeak desiratzea guk nahi deguna. Desirak produzitzen ez bareia, jendeak ez ditu desiratuko guk proposatzen ditugun guzti horiek. Orduan ez da bakarrik egiturak sortu behar ditugula, sortu behar ditugu lehenengo egiturak jendeak desiratu alizateko beste gauza guzti horiek. Orduan nola bihurtu zeharkako guzti hau, sortzen espazio eta idea konkretuak guk desiratzeko jendeak desiratzea nahi deguna. Batean autoritarismoa gugera, ez da. Eta, bukaerara heldu aurretik, eta azken galdera bat egin aurretik, edizio txaskarrillo bat, liburu honek 115 orri ditu, duela gutxi egin nuen bilaketa oso azkar bat Kontrol F eginda zenbat aldiz agertzen zen transfem, eta transfeminista, transfeminismoa hitza, uste dut, okerez banago 76 direla, hola esan da ez du asko ematen, baina Wordean 50 bat horri zituen, hau da, bat eta piko mediaz, bataz beste. Hori ez da txaskarrilloa dator, ja defektuz transfeminismoa edo transfeminista hitzak ez duela Xuxenek onartzen, Xuxen da Worden gorriz markatzen dizun hori, eta, ja defektuz begiak esaten ez baduzu zentzen, aurrera jazta, no? Eta, hemen esker bereziak eman izkiogu bai Mireni eta bai Daneleri, azken horrazketa horretan, transfeminista, transfeminismo horiek zuzentzen lagundu digutelako, ze bestela, bainik eta bai haiek, ez ditugu ikusi, txinmaz, txaskarrillo, azkar bat. Garen piztiaz beste, da izenburua, baino azpi titulo gisa jarri diozue hitz egin liteke euskal transfeminismoaz. Eta horixe da galdetu nahi nizuena, azkena. Bai, hitz egin liteke euskal transfeminismoaz, hortan ari gera. Eta gainera esango nuke ez dela azken 5 urtetako kontua. Nik esango nuke euskal transfeminismoak badamazkila urte batzuk Euskal Herrian. 2000 urtetik aurrera jarriko nuke fokua eta aurrekoan beste saldi batean esaten nuen euskal feminismoak urte asko damazkila Euskal Herrian, baina 2000 hamarkadatik aurrera mediak bezalako talden eskutik iritsi zela euskal transfeminismoa ere Euskal Herria eta aitortza egin behar diogula genealogia horri. Baina iruditzen zait, euskal feminismoa hitz egiten degunean dela justu euskal lurraldean konkretuan gertatzen den feminismo eta kontuan hartzen ditula ardatz berezi batzuk nazio zapaldu izatearen perspektiba horrek ematen dizuna ere, hainbat gaik gurutzatua bai hizkuntza, nazio zapalkuntza, bi estaturen menpe gauden herri bat gerala, horrek ere ematen diola izaera berezitua hemen produzitzen egiten degun horri, eta esango nuke gaur egun badaudela herri askotan, bai talde autonomo asko, transfeministak, talde LGTBI mugimendua, talde transmariboioak, queer mugimendua, badaudela talde asko ardatzen ari dinak oraintxe hortan euskal transfeminismo horretan, eta gero igual ez transfeminista bizena dutenak, baina bai nazio ikuspegi horretan eta lurralde guztan antolatzen eta egituratzen diren antolakunde feministak ere badaudela, eta hemen loreak txera botatzearen baukagula gazte feministak, baukagula bilgune feminista bat, baita ere diskurtso eta praktikaz oso transfeminista denare bai, edo hortan ari dena behintzat, eta horre guztiak ere egituratzen duela euskal transfeminismoa ere, eta igual gaur egun konduan hartu beharko genukela, igual ez gaudela mugimendu feministan, incluso mugimendu transfeministan onenean, hori ere aitortu beharra dago ez gaudela hemen goian, olatuaren goian, baina ari gerela pixka bat berriz ere sortzen mugimendu bat, eta azken urtetan ere, ari gerela ikusten izugarrizko mobilizazio handiak, ari gerela ikusten ere herri gisa eraldaketa suposatzen duten proiektu integralak feminismotik datozenak, adibidez duela 2 urte egin genuen greba feminista orokor bat, eta aurreko batean ere botatzen nuen,
ez dela berdina gauza mugitzen egotea edo ez dela berdina mugimendu bat sortzea, ez? Eta egia dela orain ari gela mugitzen lekuan leku eta ari gela gauzak mugitzen, baino pixkanaka joan behar degula berriro mugimendu indartsu bat sortzera, hemen proposatzen ditugun guzti horiek borrokatuko dutenak eta pixka bat jendartean hegemonikoak bihurturen diskurtso horiek feminismoan, pixka bat gerozta erradikalagoak izatea lortuko duen mugimendu bat, bai diskurtsiboki, bai praktikoki, bai. Eta orduan, uste bide horretan goazela, beraz, nik uste ezin dela ukatu hitz egin ezakegula euskal transfeminismoaz. Bai, eta hor gainera justo igual, hiru ardatzakuk esateko zergatik hitz egin daiteke, bada alde batetik eta nazioaren ikuspegi eta adostasun eta desadostasunetik kanpo, bai Euskal Herria, Estatu Espainol eta Frantsesetik deslotzeko behintzat iniziatiba edo behintzat adostasuna nahiko orokorra dela mugimenduan, eta gero ja nazioaren ikuspegia izan daiteke beste eztabaida bat, baina bai estatu menderatzaile batzuen aurkakotasunean kokatzaren potentziala bai ez ditzen da hor, beste bat da hizkuntza eta da euskera nola den nahiko zentrala mugimenduaren hizkuntza bezala konparatuta erabilera beste espazio batzuetan, eta gero beste elementu bat identifikatzeko edo berezitasun bezala da, Euskal Herriak daukan genealogia eta tradizio militantaren ondorioz, kultura politiko eta militante batek inpaktua daukala ere bai, artikulazioan, militantziarekiko predisposizioan, mobilizazioan, eta hori da nolakotasun bat egiten duena hitz egin izatea Euskal transfeminismoaren nolakotasun batean, eta gero ja hemen aipatzeko, eta uste ere hau dagokigula esatea eta hori aipatzen dugu liburuan, hitz egiten dugunean ere Euskal transfeminismoaz noski izan behar da Euskal transfeminismo dekolonial bat, eta hau da kritika, autokritika batez pentsatzen guzti hau, orain txertatu beharreko zerbait balitz bezala, baina Euskal Herrian badaude artikulazio antolakuntza dekolonial ezberdinak, eta arazoa ez da orain txertatu behar degula praktika hau, ezik eta igual txuritasunetik ez diogula erreparatu nahikoa horri, orduan kritika, autokritika ere guri ere bai ez, dekolonialitatea hitz egiten degunean, berria izan daitekeela guretzat orain eta gure ardura propiotik, baina nola erreparatu behar diogun txuritasunetik horri.